Bideo honetan ikusiko dugu zelan kalkulatu plano baten ekuazioa puntu bat. Plano horren barruan dagoen puntu bat eta planoarekiko vektore normala, normal bat, perpendikular bat emoten dania. Bueno, bi aukera edo bi metodo desberdin azalduko ditu. Bat, orokorrean, plano baten ekuazioa edo ente baten ekuazioa beti da, elementu orokor batek bete behar duen baldintza, segun zein dan, baldintza horren bitartez ataratzen da ekuazioa. Beraz, kasu honetan, Q puntu orokor bat, PQ vektorea, kasu honetan, izango da N-rekiko perpendikularra. N denez perpendikularra planoarekiko, plano barruan dagoen edozein vektorearekiko perpendikularra da. Eta perpendikularra direnez, bien arteko bidekadura eskalarra zero izan behar. Horren, planteatuko dugu, PQ vektorea denez x-ken bat, y gehi bat, z-ken iru, eta n vektorea denez bi bat minus bat, bidaketa eskalarra zero izan behar. Beraz, bi aldiz x-ken bat, gehi y gehi bat bider bat, gehi minus bat bider z-ken iru, berdin zero izan behar. Beraz, bi x gehi y ken z, eta gero, minus bi gehi bat gehi iru, minus bi gehi bat minus bat, gehi iru bi, gehi bi berdin zero. Beraz, hau da, pi planoaren ekuazioa. Bigarren metodoa. Borren gotau eta planteatuko dugu. Bigarren aukera egiteko hau da. Plano baten ekuazio orokorra dauko itxura hau. Ax gehi bi, gehi cz, gehi d, berdin zero. A, B, C izan da planoarekiko vektore normala. Vektore normala denez, bi bat minus bat, ukaldu idatzi, bi x, gehi y, ken z, gehi d, berdin zero, izan behar dela plano horren ekuazio. Orain, P puntua plano barruan dagoenez, plano horren ekuazioa bete behar dago. Orduan, ordeztuz P ekuazio honetan, D kalkulatuko dugu. Bi bider bat, ken iru, gehi D, berdin zero. Beraz da, bi ken bat, ken iru minus bi, beraz, D berdin bi. Dakigunean zenbat D, pi planoaren ekuazioa izango da. Bi x, gehi y, ken z, gehi bi, berdin zero. Den atara dugun berdina.